Kaixo, bideo honetan funtzio arrazionalen limite infinitua puntu batean aztertuko dugu. P eta Q polinomioak izanik. Hau da, mota honetako limitea. Limite ixa A, zenbaki infinitura hurbiltzen delarik, P zati Q, P eta Q polinomioak izanik. A ordezkatzerakoan, K desberdin 0 zati 0 irtengo da. Beraz, K zati 0, badakigu K positibo da plus infinito, eta K negatibo da minus infinitora joango dela funtzioa. Orduan, derrigorrez, kasu honetan aztertu beharko ditugu albo limitiak. Infinito danean funtzioaren limitia, ixa, zenbaki infinitu batera hurbiltzen delarik, ixa berdina da funtzioaren asintota bertikala. Albo limitiak aztertu beharko ditugu, ixa apuntura ezkerretik eta ixa apuntura eskumatik, aztertzeko alde bakoitzetik funtzioa nola hurbiltzen den infinitora. Plus aldetik, plus infinitora doan, ala minus infinitora doan. Eta ixa berdina izango da funtzioaren asintota bertikal bat. Beraz, funtzioaren adarrak edo joango dira ezkerretik plus infinitora edo minus infinitora, beruntza, edo eskumatik hurbildu ezkero, plus infinitora edo minus infinitora. Hau da lehenengo adibidea, limite ixaken basati ixa gehiru, ixa minus irura hurbiltzen delarik. Lehenengo pausua, minus iru ordezkatzen dugu, ixaren lekuan, eta minus lau zati 0. Beraz, badakigu funtzioa, plus minus infinitora doala, eta ixa berdin minus iru, dela funtzioaren asintota vertikal bat. Albo limiteak, ezkerraldeko limitea, eta eskuinaldeko limitea. Ixa minus iru ezkerretik hurbiltzen delarik, ordezkatuko dugu ixaren lekuan, irutik, minus irutik, oso gertu dagoen balio bat, baina ezkerretik. Adibidez, minus iru koma bat, minus iru koma zero bat, minus iru koma zero zero zero. Adi, ze ezkerretik, minus iruren ezkerreko balioa, minus lau, minus iru koma bost, minus iru koma bi, minus iru koma bat, minus iru koma zero bat, balio absolutos iru baino handiago dira. Beraz, izendatzailean minus 0,000 gehi 3 egiten dugunean irtengo da minus 0,0 ia 0 da, baina negatiboa. Beraz ikusten dugu 0-ra behetik doala. Zenbakitzailean minus 3 ordezkatu dezakegu eta minus 4. Minus zati minus plus denez, orduan ja badakigu plus infinitora doala. Nahikoa da minus zati minus idaztea. Zuzenean limitea hasiera baten honela azalduko dugu, baina gero praktika hartzen dugunean, zuzenean idatziko minus minus, nahi duguna da aztertu zenbakitzaile eta izendatzaile ikurra, eta honela jakingo dugu funtzioa plus edo minus infinitora doan. Kasu honetan plus infinitora. Eta eskumaldetik hurbilduz gero minus iru puntura, ordezkatuko genuke hemen izendatzailean ixaren lekuan, minus irutik eta eskumatik, minus iru baina handiago den balio bat oso gertu dagoen balio bat, minus bi koma bederatzi bederatzi eta bar. Adibidez, gehi iru, irtengo da 0 plus. Positiboa, minus zati plus, negatibo, beraz, minus infinitora. Orduan, ixa berdi minus iru, funtzioaren asintota bertikala da. Eta, marraztu dezakegu, funtzioaren adarrak. Adibidez, hurbildu ezkero, minus irura ezkerretik, ikusi dugun moduan, funtzio ezkerretik hurbildu ezkero, funtzio plus infinitora. Orduan, funtzioaren grafika holako zerbait egingo du. Eta eskumatik hurbildu ezkero, funtzioa minus infinitora doa. Holako adartsuak marraztu ditzakegu. Bigarren adibidea, ixa lo puntura hurbiltzen delarik, ordezkatzen du funtzioan, 0 zati 0, beraz indeterminazioa. Orduan, zer egin beharko dugu? Izendatzailea faktorizatuta dago, zenbakitzailea hiru faktore komuna ateratzen badugu, ixaken lau eta ixaken lau sinplifikatu daitezke, orduan gure limitea hauxe da. Hiru zati ixaken lau, ixa lau puntura hurbiltzen delarik. Lau ordezkatzen baduzue, hiru zati zero, beraz, plus minus infinitora. Ixa berdin lau, funtzioaren asintota bertikala da. Ezkerraldeko limitea eta eskuinaldeko limitea kalkulatuko ditugu. Lau puntura ezkerretik, lau baino txikio den balio bat ordezkatzen du ixaren lekuan, adibidez, iru koma bederatzi, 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 ken lau, 0 plus, 0 minus, kasu honetan. Eta zenbakitzailea plus denez, plus zati minus, minus infinitora.
Eskumatik ordez, 4,000 ordezkatuzken lau, haundiago lau denez, 4,000ken lau positibo, plus 0, zenbakitzaile ere positiboa, plusati plus, plus infinitura. Eta esan dugun moduan, isa behar den lau, funtzioaren asintota vertikala da. Orduan hurbilduzkero, isa, lau puntura hemendik, hurbilduzkero, laura eskumatik, ze ikusten dugu funtzioa, doiala justo eskerretik, hau izango zen eskerretik, funtzioa doia minus infinitora. Hurbilduzkero, eskumatik, lau puntura, eskumatik, orduan, funtzio doia plus infinitora. Jarraituko dugu, horrengo adibide bat, hirugarrena, ordezkatzen dugu isaren lekuen minus bi, minus bi gehi bi zero, minus lau zati zero, beraz, plus minus infinitora doa, esker eta eskuin limitea, aztertzen dugu eskerraldeko limitea, eta minus zati minus, plus denez, plus infinitora. Eskuineko limitea, minus zati plus, plus minus infinitora. Eta orduan isa berdin minus bi puntuan funtzioaren asintota vertikala dago. Hurbildu ezkero eskerretik, minus bi puntura eskerretik, funtzioa plus infinitora doa. Eta hurbildu ezkero hemendik eskumatik minus infinitora. Hurrengoa, laugarrena, bi ordezkatuz 0 zati 0, orduan faktorizatu behar du zenbakitzailea. Zenbakitzailearen faktore bat erroa bidenez, faktore bat x-ken bi errez ateratzen dugu bestea x-ken iru. Simplifikatuz x-ken bi eta x-ken bi, limite x-ken iru zati x-ken bi x-bira duala. Minus bat zati 0, bi ordezkatuz, beraz, infinitora, funtzio infinitora doa, eskerretik, aztertzen badugu limitia, minus zati minus, bi eskerretik, bi baino txikioken bi negatiboa, goixan biken iru negatibo, minus zati minus, plus infinitura. Eta eskumatik, minus zati plus, ze bi ken bi, bi baino handiagoken bi positiboa da, minus infinitura. Berriz, isa berdin bi, asintota vertikala. Adarrak marraztuko ditugu, hurbildu ezkero, bi puntura eskumatik, funtzio plus infinitura, eta eskerretik minus infinitora, olaxa. Eta azkenik, bosgarrena, 0 zati 0 indeterminazioa, konturatu honen laugarren antzerakoa dela, baina izendatzailean berbi jarri beharren berriru. Orduan ze gertatuko da, kasoletan antzera, lehenengo pausuan, simplifikatzen dugu, eta oin daukagun limitea da honen antzerakoa, baina izendatzailea ekizken bi berbi. Orduan, igual da, isa, pira, eskerretik edo eskumatik, izendatzaile beti berbi dagoenez positibo izango da. Minus basati 0, prinsipioz, infinitora doa, eta albo limiteak. Idatziko ditugu, bira eskerretik, zenbakitzailea negatibo, izendatzailea bi baino txikio, kenbi negatibo, baina gero berbi dagoenez plus. Ordu minusati plus, minus infinitora, eta berdin gertatuko da eskumatik. Minusati plus, minus infinitora. Orduan, isa berdin bi, funtzioaren asintota vertikala da, eta adarra marraztuko ditugu, hurbildu ezkero hemendik, eskerretik, hola, funtzio minus infinitora, hola zendoia, eta eskumatik ere funtzio minus infinitora. Bueno, ba honekin amaitu du gaurko bideoa, eskerrik asko, agur.